Kaixo, Estrato Bat kanalean zaudete, ni Iruña naiz. Altxa guztietako berregila, txiste kontalaria. Gaur, bizkotxo bat egiten ikasiko dugu. Impresionante! Esoratzen nago, loreak por todos los leku. Azken hilabete hauetan, Snapchat aplikazioa asko erabili dut, asko gustatzen zait. Ze aukera asko ematen ditu. Baina, bueno, lehengo egunean bizkotxo bat egin behar nuela, eta hori dela eta erabaki nuela aplikazio hori erabiltzea, hau da, Snapchat erabiltzea, kontatzeko nola egiten nuen bizkotxoa, hau da, ze pausu egiten dituen bizkotxoa egiteko. Hori dela eta Snapchaten igo nituen bideotxoak jeitsi eta denak batera jarri eta tutorial moduko bat egitea pentsatu dut, eta hemen dago. Espira, olioa, azukrea, bola denena hasteko, limoizko jogurta. 3 arrautza eta irina. Batidora eta legamia. Lehenengo pausua. Limoizko jogurra bota bolean. Irinezko 3 jogur pote botako ditu. Beraz, 3 poteak botarte. Irinarekin egin dugun bezala, berdin jogur potea azukrez beteko dugu. Irinarekin 3 jogur pote ziren bitartean, azukrearen 2 pote izanen dira. Jogur pote. Jogur potea erabiltzen bukatzeko oliba olioez beteko dugu pote bat. Bakarrik pote bat. Eta horreko guztiarekin batera nahastu edo botako dugu. Edo batu dena delakoa. Oso garrantzitsua zikindutakoa garbitzea. Era berean, erabili ditugun gauzak eta dagoeneko behar ez ditugun gauzak bere lekuan utzi edo zaborretara bota. 3 arrautzak askatu eta horrekoa bolera botako dugu. Bi eta 3. ere berdin. Legamia edo lebadura botata, orain prest dago, ondo jarri ez ipintzeko eta orain irabiatuko pixkat dena nahasteko. Orain ondo nahastu! Behin masa izan da, utziko dugu pixkat deskantzatzen eta bitartean prestatuko dugu moldea eta berotzen jarriko dugu. Moldea prestatu baino lehen, labea berotzen jarriko dugu. Molde zirkular bat aukeratu dut, zakitero, gehien gustatzen zaiana eta gero sukaldatzeko paperarekin molde. Behin papera ondo jarrita, masa botatzen hasiko gara modu desberdin. Ja, masa hemen jarrita labera sartuko dugu. Orain, itxarotera. Ordu erdi. Irasko ikusten da, baina hortxe dago bizkotxoa. 10 bat minutu geratuko zaio eta gero logatzen joango gara laban batekin. Laban batekin begiratuko dugu ea dagoen egina edo gehiago utzi bertzaioan sartuko dugu eta masarekin aterako balitz labana, pixka bat gehiago utzi beharko genuke labean. Eginda dagoela, bizkotxa aterako dugu, kontu handi, erretzeko kontu handi, eta kanpoan utziko dugu. Espero dut bideoa gustatu izana. Impresionante! Beste bideoren bat egitea edo beste errezeta baten tutoriala egitea nahi izan ez gero, nire sare sozialetan nirekin harremanetan jarri eta errezeta edo
zuen iritzia igorri dezakezue. Hemendikan jarriko ditut, ez dakit agertuko diren. Eta hori, badakizue, hartu osagaiak eta hasi bizkotxa egiten!